Egunon guztioi, berriro hemen gaude, martxoak 8 emakumearen eguna ospatzen, beraz, zorionak kooperatibista guztiei. Badakizue gure leloa esaten duen bezala, más cooperativas, más igualdad. Kooperatiba gehiago, berdintasun gehiago. Bai, oso garrantzitsua diaz, agerira da azalera ateratzen dira ez, herri hone dauzkan hainbat eta hainbat histori, emakumeek egindakoak ez, eta askotan ez jakinageanak ez, horren inguruan. Aspaldiko urtetako kontua kontatu dira hemen eta pentsa zenbat emakumeek, gaur gu hemen egoteko zenbat lan egin duten, eta zenbatek bidea iriki diguten guk gaur errexago ukitzeko ez. Eta lekuko hartu behar dio gure ondorengoei, gure umei, gure alabei, bilobei, bidea ere irikitzeko eta berdintasuna gauzatu dadin eta benetakoa izan dadin, ez? Bueno, niretzako horreako omenaldiak dira balioak, baina ere behartsuak. Horregaitik ez guk esan dugun bezala, emakumeen kanpaina dela bezala, zuetaz harro gaudela, ere gaudela oso harro emakume on kooperatibak egindako lanagatik. Orduan, gora emakumeak eta gora emakumeak kooperatiban.